esan, inora ez banoan. Azken urteotan euskal talde kutxunetakoen zerrendan sartzea lortu badu ere, Nogenen lehen ukelele akordeak Danimarkan entzun ziren. Bertan egin zuen Markel Idigorasek Erasmusa eta haren herrimin eta malenkoniatik jaio ziren proiektuaren lehen melodia eta hitzak. Bere arima biluztearekin sortu zuen Nogen, eta hortik datorkio izena taldeari, biluzik esan nahi baitu danieraz. Idigorasen ukeleleari Ane Negeruelaren ahotsa eta Alex Iratustaren gitarra batu zitzezkion Donostiara hueltan, 2016ko udaran, eta hirukote moduan hainbat kontzertu eskaini zituzten garai hortan. Urrengo hilabeteetan baina, hirukotea boskote bilakatu zen. Olatzko ebasen basuari eta Jokin Gilizagastiren bateriari esker, taldearen soinu pop folk alaia indartu eta sendotu zuten. Mumford & Sons eta Of Monsters and Men bezalako taldeen arrastoa jarraituz. Jada bere identitatea definituta zuela, talde donostiarrak bere lehen EPA grabatzeari ekin zion Muir estudioetan. Proiektua ezagutarazteko asmoarekin osatu zuten Liz, eta Nora singela izan zen helburua lortzearen arduradun. Abesti horrek eman baizion hasiera Nogenen arrakastari. Indarra hartuta 2018an lehen disko luzea grabatu zuten. Live Till Doden, hil arte bizi. Lan honetako 9 abestiak Aritz Arreguiren estudioan grabatu zituzten bere osotasunean. Aurrerapen kantu moduan, enarak aukeratu bazuten ere, ez da ondo aterako izan zen disko horretan oihartzun handiena izan zuen kantua. Eta beldur naiz bezote naizen, zure txeko atea zaztuko. Ez da ondo aterako. Ura euren erreferenteetako batekin grabatu zuten, La Moda folk rock talde burgostarrarekin eskuz esku. Diskoa osatzeko Izaro eta Serrulla artistekin ere kolaboratu zuten donostiarrek. Urte berean Negeruelak taldea utzi eta Eider Saezek hartu zuen bere lekua mikrofonoaren aurrean. Berarekin egin zuten diskoaren kaleratzeari jarraitu zion urtebeteko birak. Euskal Herrian ez ezik, Kuba, Japonia edota Hego Korean ere aritu ziren zuzenekoak ematen, baina etxerako buelta egin zuten etapa berri horri amaiera emateko. Azken kontzertua haien hirian Donostiako Victoria Eugenia antzokian eskaini zuten sarrerak agortuta urtarrilaren 5ean. Lehenengo diskoaren eta bira luzearen ostean talde gazte agertokitatik urrundu da konposatzen hasteko, baina ostiral honetan berriro izango ditugu agertoki gainean eta pantailaren bestaldean euren folk doinuekin naiz kontzertuen publikoa gozaraziz. Ongi etorri bigarren kafearen estudiora, Eider Saez eta Markel Idigoras. Ba, esan dakoa, ongi etorri, Arratsaldeon. Kaixo, eskerrik asko. Arratsaldeon. Naizen kontzertuak martxan dira dagoeneko, Gatibuk eman zion hasiera guztiari, zuei jarraipena ematea egokitu zaizue, baina esango genuke salbuespenari izango dela zuen geldialdian, izan ere urte amaierara bidean, ez dakitor lan berriaren prozesuan zarete, sortze prozesuan eta lanean, baina ez dakit, akaso Markel itxialdia astintzeko ere mugimendu pixkat behar ote zenuten, edo naizen deiari ezin izan diozu ebintzate ez ezkorik esan, ez da? Bai, nik uste denbora gutxi izan dugu konfinamendua dela medio konposatzeko ere. Askotan gure konposatzeko forma ez delako bakoitza bere txan egin, eta jazta, gero konpartitu baretu gauza horiek, eta orduan jandigu denbora bat, eta nahiko justu gabiltza, egia esan, diskorako, diskoria hartuta genelako. Beraz, urtea amaiera aipatu dugu, baina kaso izan daiteke, bai, egongo da. Nik uste bai, iritsik, saietuko gara iristen gutxienez, baina ezin genuen ez esan nik uste, Nogen ez galako bakarrik bost, eta azkenen Nogen atzetik gauza gehiago daude, eta badaude teknikariak, badaude ofizina bat badaugagu, eta nik uste denok behar genula kontzertu hau eman, azken finean... Bai, gure babesara akusteko. Hori da.
Horre, Markel aipatu sarreran, Danimarkako astapen ura, gauza asko gertatu dira orduzkeroztik, eta akaso hainbeste denbora ere ez da pasa. Ez dakit geldialdi honek ematen duen gauzak bere tokian kokatzeko eta asentatzeko aukera, edo hori ere ez? Egia esan, geldialdia, geldialdi bezala ez egu gaizki etorri ere ez. Askotan atope zoazelako eta ez zea konturatzen goizean lanera zoazela, gero zuzenan ensaiora, gero etxera, gero berrio lanera, orduan, askotan, igual, olako tragedia bat esango dugu, olako zeo zer, ondo dator ere, hori, tarte bat hartzeko edo denbora hartzeko. Baina bai, ezakit gauzak bere lekuan jarri, liteke. Baina gogotxu zaudete, ez? Edo hori antzematen da ze, lehen sarreran aipatu dugunean azken kontzertu eman zenutela Donostian, elkarri begiratu diozue, esan ez ezela, gogoratzen, eta orain ostiral honetan beste bat. Bai, eski oso oroitzapen polikia da, eta konturatzea birak irauntzen guztien, karo, bira bastante luzein genuen, 71 kontzertutik gora eman genikun, eta bukatu zen, urtarrien Donostin, gure mimo guztikin antolatutako kontzertu baten, eta karo, batzutan baita zoaz, etorkizunea behi da, eta aztuitez ezkizuelako gauzak, edo konturatzen zea benetan ze balio izan zuten, guain nahi bez aipatu dezuenen, aspaldi ez genula itzaiten kontzertu hortaz. Eta orduan, polikia goratzea baita olako momentuk. Eta kontzertua begibistan, ostiral honetan, gaueko 10:00, naiz kontzertuen bigarren lansaioa, bigarren jardunaldia, nola zaudete, Ider, gogotxu, baina aldi berean ardura asko, zer duzu buruan? Gogotxu gaude, eta asko ensaiatzen nahi geha, nahi dolako zerbait berezi egin, gaina singela estrenatzen dugu, orduan ezin du zein motatako kontzertu izan, 1000 aldiz joko dugu lehenengo aldiz baita kontzertun, eta orduan gogotxu gaude, baina presioa baita notatzen da. Kara, inbeste denbora gaina jo gabe eta ensaiatu gabe, eta guain berriz egina hartzea, eta kalitatezko zerbait eman, noski orduan lan asko da, baina guztin gainetik gogotxu. Eta formatu honetan aritzeaz zer diozue? Zakit, nola hartu duzue zaila izango da, edo pentsatzen dut jendeak esan dizuela dagoeneko, eskuratu duela sarrera, ingurukoek behintzat, badakizue ziur, ez? Segurunik. Baina nola hartuko duzue publikoa begibistan ez izate hori? Ez oikoa bezain beste behintzat. Arraro izango da, iku ez gaudu dituta kamara artean jotzea. Osea, bakarrik behin neukuban, oso bizarroa izan zen hori, eta ez gaudu dituta egia esan. Baina nik uste berezi izango da, eta ezakit, aprobetxatuko dugula esperientzia berri bat ezela ere. Norako izan da entxeguetara buelta hori, batetik, sormen prozesuan zondeterako, bestetik, COVID-aren eta itxialdiaren errealitatea iritsi delako. Forman ikusi zarete, edo pixka bat galduta zegoen eta tokatu da hor trebatzea. Kontauko anekdota. Bai, lehenengo ensaioa kontatzea. Lehenengo ensaioa izan zen abestiak grabatzeko. Singela grabatzeko gelditu ginen, eta hor oso energia hona eta hola zegoen. Baina, karo, kontzertu hau prestatzeko repertorio guzti berreskuratu garra izan dugu. Eta hor jarri ginen esan genuen ja, inbarra daukeu, buelta oso bat, kontzertuko energiakin, eta tope. Izan zen, gauza batzuk ez ginen gogoratzen, ezagir letra batzutaz, edo solo batzuk, edo... Eta izan zen, jama. Gero izan dugu denbora, lantzeko. Erdoilduta beraz, guztiz. Karo, bai, gogoratu barrok ez du berriz denataz, eta graziosa izan zen. Bintzat, humore honez hartu genuen, eta genuen, bueno, jazta. Ja, indegu gaizki, oain, oazen ondo ikia. Zaik, normalean zuen burua langiletzat duzue, gauzak landu, entxeguetan gauzak beretokien jarri, eta noski, nahi zen kontzertu hau dator, eta horri ere arduraz, ez? Erantzun nahi, eta bapatean tokatzen da, buzua jarri eta lanera, ez? Bai, guztiz. Nik uste hori, harrapatu zigun pixka bat hor sorpresa, baina, bueno... Ya está. Ya está, ez, ondo, segur ikusten zaie, beraz, gu fiatzen gara, ez du, zalantzarik, ostrialekoa, ikaragarrizko kontzertu puska izango dela. Arrate hasi da galdetzen ingurukoen gatik. Pentsatzen dudalako, guri gertatzen zaigun bezala, gure ingurukoak direla, gure jarraitzaile nagusienak.
eta egunero hor daudenak, guen Eta batzutan zorrotzenak ere. Eta zorrotzenak ere, hori da. Eta hori, esan dizuetu ingurukoek seguruenik erosiko zituztela sarrerak, ez? Batzutan behin atzetik ibili behar gara. Ai ba, Lagunen atzetik ibili behar batzutan, Erosi ez du edo, bai, nik hartuko dut. Lehenengo pausen ostean erlajatu egiten da jendea, ez? Laguna dia horietakoak igual kontzertu bat ematezuna eta esaten diozu, ez teka bialtzen diozu eta erosi sarrerak ez dakigu zer gertatukoen, igual bukatzen dira, edo igual ez dakigu, baino hartu sarrerak. Eta bukatzen direnean eskatzen zikizute, sarrerak gelditzen dira, eta... Behalden izun ba. Bueno, oraindik enteratu ez denarentzat, izan gertukoa edo ez gertukoa, jarraitzaile asko duzuelako hortik zehar, naiz.eus/naiz kontzertuaken sartu, eta bertan daukazue Nogenen kontzerturako sarrera, espreski eros dezakezuena Nogenen kontzerturako 5 euroren truke, arpidedunek 150 deskontua dute, erdia ordainduko dute, 2 euro terdi, eta bestela, aurretik gatibutik erosiko balute, 5 kontzertuak ikusteko, hemendik aurrera 4 kontzertu ikusi alizateko, 20 euroko bonuarekin ere, babes dezakete ekimen hau. Hori da. Zuek sare sozialak asko zaintzen dituzue, zaleen feedbacka ere gertutik izaten duzuen taldea zarete, gainean zaudete, eta eurak ere zuen gainean. Badakizu zerbait euren inguruan, ostiraleko naiz kontzertu ontarako sarrerak erosiote dituzten, nola ikusikote duten kontzertua, zerbait badakizue? Bai, egia esan, azkeneko egun hauetan gainean nahiko aktibo gaude, baita interesgarri izaten dalako ez, beraien iritzi jakitea eta hola, eta badau jendea idatzi diguna, bai, sarrerak ja badauzket, ezin dut itxen tal, eta atzen genuen zuzeneko bat Instagramen, hola, geren ensaiatu aurretik, olatzen zai. eta jendea konektatu zen, eta esan ziguten oso gogotxu zeudela, así que bueno. Jendea prest dago. Eta zuek ikusi duzu kontzerturik streaming bidez? Nik gatibuna ikusi nun. Nik gatibuna ikusi nun. Nola? Pijaman? Hori zuk bakarrik. Seguro naizela bakarra izan. Bai, da zerbait egia esan saio honen nortasunarekin lotuta dagoena. Gustatzen zaigu jakitea, jendeak kontzertu ikusten duen pijaman, edo makillatuta eta apain jarrita, ez? Hori... Osturitoakin eta bokaioakin baita ere. Karo, esken ere harturatako bat baita hori da. Ostiralen jendea zengo da, sofan etzanda, edo dantzan, edo, karo. Akaso sofatik altxatze izango da zure ardura? Zurea, Markelina eta taldeena. Bueno, Gatibuko kontzertua ikusi zuen beste lagun bat ere badugu, eta telefonaren bestaldean daukagu zai, sare sozialetan jakinarazi zuen eta batzutan harritu ez, baina gustatzen zaigu futbolariek kulturarekin alako hurbiltasuna izatea. Eta Mikel San Jose, Atletikeko futbol jokalariak Gatiburen kontzertua ikusi eta gozatu egin zuen, ez alda hola, Mikel? Arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Zuk ostiralean gozatu egin zenuen kontzertu hori? Bai, noski, asko gainera. Azken finean, horrelakorik hasiera batean ez dakizu zer emozioak edo sentiaraziko zizkizun, eta, azkenean oso formato ona iruditu zait. Galdetzen ari ginen hemendik, ez da egite justu entzuteko denbora mandizun Mikel, batzuk pijaman ikusten dituztela kontzertu hauek, beste batzuk... Makilatzen direla. Hori da, apain jarri, garagardoa ireki, eta zuk kontatu diezagukezun punturaino edo, nola ikusi zenuen kontzertu hori? Bueno, guk bai nieta nien eska, saiatu genuen txikiak lokartzea kontzertu hasi baino lehen, justu lortu genuen minutu bat lehenago beraiek ja bakarrik logelan ustea biak, eta handik aurrera, pijamanez, baino bai garagardo pare batekin disfrutatu genuen asko. Hemendik aurrera agian joera bat izango da, guraso zareten ontzat, aukera bikaina da, ez? Agian bertaratu ezin zareten ontzat, etxean ikusteko aukera, streaming bidezko kontzertuak. Bai, azken finean, kontzertuak disfrutatzeko beste modu berri bat. Mikel, ez da ohikoa izango zuretzako, irrati saio batetik deitu eta futbolaz ez galdetzea. Hori ez da oso normala zure bizitzan, ez da? Bueno, ez da oso normala, baina bai oso polita eta erosoa ere horrelakoetan egotea.
Ez dizugu horregatik, jakinarazi behar genizun, ez dizugu futbolaz galdetuko. Baina bai nogeni buruz, ze hemen dozkagu Markel eta Ider, eta eaz erantzuten duzun, ze gatiburena gozatu zenuen, ez dakit ostiral gauerako, nogenen kontzerturako, ze plan daukazuen etxean? Noski hasiera batean, kontzertua disfrutatzea dela gure aukera, baina, bueno, bai, ezin diet, osotara konfirmatu, txikiak ere lokartu barko ditugu hasi baino lehen, baina nik uste bai, lortuko dugula eta disfrutatuko dugula. Gainera, duela urte bat ikusi nituen beraiek lehen biziko zilunben, eta oso ideia ona atera nuen beraiek ikusteaz zuzenean, eta noski asko disfrutatuko dudala ostiralean ere. Mikel, hemen azkago Eider eta Markel, akaso umeak lokartzeko, ez dakit posible den setlistean bisak jartzen diren bezean, outro modura beharren, intro modura, lua bat abestea, edo umeak lokartzeko... Ez edia txarra, baina pixkat fuerte hasiko gara, ordu. Bai. Bueno, Mikel, batista eman dizue, umeak lokartu behar dira, buruan badute fuerte xamarrastea. Bestela bajarriko Diego, kontzertua disfrutatzela, azken finean, euskal musika ikusta ere berai asko gustatzen zaie, eta, lokartzen ez badira ere, disfrutatuko dute posible den arte. Eta listo. Mikel, asko estimatzen dugu kirolariek, futbolariek, zuen saretan, futbolaz aratago diren kontuetaz ere aritzea. Zuen bizitza zelaidatik aratago ere badagoelako, eta zu behin baino gehiagotan entzun zaitugu gauzei bere tokitik helduta, eta kasu hontan kultura ere babesten eta publikoki babesten. Beraz, hori ere zinez eskertu behar dizugu, ze gauza ederra da, eskerrik asko eskertza dati azken finean eta eskertzeko gauza bat, baizik eta beharrezkoa den gauza bat, nire barrutikan ateratzen diren gauzak dira, eta nik uste zuek danok bezalako pertsona bat naizela, eta errealitate honetan bizi naizela, orduan handik hasita, edo hemendik hasita, nik uste egin bar diren gauzak edo sentitzen ditudan gauzak egiten dudala, eta listo. Ez da zergatik eskerrak eman behar. Behon deizula eta hautsi dizaiozula horri. Mikel, zortirik onena, ostiralean, familian alik eta modu onenean, goza ditzazun nogengo gure lagunen kontzertu hori goza dezazun. Ederto. Ondo pasa, eskerrik asko zuri. Zaindu, Mikel San Jose izan dugu hortxe telefonaren bestaldean, atletikeko futbolaria, baina esan da bezala, futbolariei futbolik gabeko, edo futbol kutsurik gabeko galderak egitea. Gustatu zait, Gustatu zait, akaso hemendik sekzio bat atera bar dugu, I started to pick my things, my style. All my broken wings have been defeated now. It was a chance to fulfill all my dreams. My flight is number 3. I have a little bit... Ekainak 10 ditu gaur, udara ate joka dugun honetan, poliki ere, naiz eta Euskal Herrian giro oraindik ez den zoragarria, izan dugu, orain ez hainbeste, baina tira, Euskadi tropikala ere ezin espero dezakegu etengabe. Zuek horten, uda ezberdina izango duzue, Eider? Bai, egia esan bauzko ja plan batzuk aurretik, uztaien diskoa grabatzeko asmoa daukeu, baina karo, kontzertuik presentzialik momentuz ez da aurre ikusten, eta guk zentzuertan suerte aukideu, esan bezala urtarrien bukatu genulako bira, baina beste artista asko, bertan bera gehitu zaizkie kontzertu asko, eta orduan, nahi zena bezalako iniziatiba hauek baita eskertzeko die, aurre ikustezien kontzertu horiek, nolabait bideratzeko edo. Kantu honek badu uda giroa, eta gisa honetako kantuak entzun izan ditugu Mediterraneo inguruan, eta noizko kantauri isurialdeko bat, edo horri eskenitako kantu bat? Adi Euskal Garagardo gileak. Eta akaso Keller kontzertoen babesledan neurrian ere, hortxe botako diogu. Nogentarrak... Keller, kantauri itxasoan eta udara. Bideoklip, hola, zoragarri, erdi labur metrai, erdi bideoklip horitako bat. Horri musika jarriko zenioket zuek, Zaiz askotan zerbaiti musika jartzea, baina... Ez da telemengo kesate guzti. Alderantziz egingo dugu, zuek abestia egin, eta gero irudia bilazala zuzendariak, ez? Vale.
Hori aukera bate badugu. Bueno, esandakoa, ostiralean gaueko 10:00 izango dela kontzertu hori. Kontzertu hortan sarrera lortzeko aukera oraindik badagoela naizen webgunean. Erosi sarrerak, ez bakarrik nogen gozatzeko, baita euskal musikagintza eta horren atzean dagoen industria kate guzti bat ere badagoelako hor, babesteko, eta horri behar den garrantzia ere emateko, ezta? Hori da, eta ikusi dugu Gatibu, ostiral honetan nogen, eta jarraituko dio Zetakek, Untzak, eta Entol Sarmientok, beraz, baduzue aukera zabala, eta gara izabiltzate oraindik. Hortxe entzuten ari garen kantuak ere izan zuen indar edo eragin berezia nogenen ibilbidean. La Modarekin kolaborazioa, ez da ondo atera kontan, Nora kantuan eraulekin, aipatu dugu lehen sarreran, Zerrulla, Izaro, eta ostiraleko kontzertuan, izango alda gonbidatu berezirik. Galdera ezin genuen egin, uste dut. Orduan ez dut erantzungo, ezin bazen nuen. Guk egin dezakegu. Zertxo bait kontatu iguzu, ez sorpresa esautxi, baino? Ez dakit. Jendeak interpretatuko du isiltasun hau eta zuen aurpegiak, Beraz... Gu bakarrik akordatzen geha, La Modarekin kolaboratu genuna eta etorri zidala ona gutxinez abestera. Behin etorri ziren. Behin etorri ziren. Ojo! Ez dut esango etorriko direnik. Bigarren kafean, naiz irratian, ez primizia dituko diguni. Primizia, nola esango, ez primizia. Ez primizia. Alegia, primizia ez karelako primiziarik ematen ari. Exprimited zetik aizinala. Bai, pixka zukutu ditugu, nogentarrak. Esan duzuen, kainero indartxu hasiko zaretela, entzulea edo jarraitzailea nola prestatu behar da, ostiraleko kontzerturako? Bueno, zuek zer gomendatzen duzue? Nik gomendatzen dut kontzertu normaletan bezala prestatzea, ez dakit. Osea, aktitudekin egotea, eta ez, osea, parte hartzea beraiek baita, beraien etxetatik, aber gu lortzen dugun, beraien beroa notatzea eszenariotik, eta gu fuerte hasiko geha, eta espero dugu mantentzea, kontzertu guztin zehar, eta beraiek baita horreotea tope. Markel, gehiago ez zaitu zukutu nahi, baina bai. Kao, beti gustatzen zaigu galdetzea, hemen musika zaleak era oso, sasi musikari ere, bueno, batzuk benetazko musikariak, bestek sasi musikari, baino, kontzertu... Hori da, eta kontzertu batera iritsi, eta izaten da beti, holtzara hurbildu eta ea lurrean, badaukan gitarristak oranpli ondoan, edo kantanteak hor nunbait zeldista, zei badirudi, kontzertuetik usteko, badagola hor intriga hori ez. Ez dizu galetuko zeldista zen izango den, baina nondik joango da zeldistori? Zeldistori joango da... Abesti zerrenda hori, euskeratzegatik, bai. Bueno, esango dut, joko ditugula bakarrik publikatu ditugun abestiak. Hau da, ez da gongo horrela sorpresa berezik. Nobedaderik ez da. Nobedaderik, bai, baina, publikatuta, oraindik ez da publikatuta, baina publikatuko dugu kontzertu eta gero, orduan, trampatxo batekin bai, baina setlista izango da gutxi gora era publikatu dagoen guztiarekin gehi sorpresa hori, lehen aipatu zuen single hori, estreinekoz kontzertuan entzuna izango dena, eta ondoren publikatuko duzuena. Hori da, eta kontzertu amaieran bideoklipa erakutsiko dugu Streamingen bertan. Ostras, beste amu bat sarrera. Hori da, ez primizia bat bagenuen, baino primizia bat ere ofizialki bai. Badugu. Gustatzen zait emozionatzen zean. Bizitza emozioarekin bizi berda. Ta urgentziaz gainera. Bueno, single horren izena aurrera dezakegu, badakiz. Bi aldiz. Mila. Bi gutxiegi da, mila. Mila aldiz. Mila aldiz
entzungo dugu, behin kontzertu hortan jarraitu, badakizue, hemen Etxarri Arrat eta Hiruok ordu erdi lehenago ongo garela kontzertuari amu hori egiten, publikoa erakartzen, zuen inguruan gozatxoa kontatzen, gaur kontatu dizkigu zen gauza batzuk ere ostiralean publikoari helarazten edo berriro ezagutarazten, eta batez ere, nogenen musikarekin gozatzen ere hariko gara. Beraz, hortz izango gara, 1000 aldiz hori ere deskubritzeko, eta datorren astean saioan noski eroriko da. Bideoklipa eta guzti. Claro, bai. Eta gure sasi primizia hori ere argituko dugu. Ea ba, ze gertatzen den. Bueno, bai. Beno, orain bai, agurtu bartzaituztegu Beider Saez, Markel Irigoras, mila esker, plazer bat izan da, bigarren kafean zuek izatea, eta naiz kontzertuen datorren ostiraleko gaueko 10:00 itzordu horretan, zuekan izango zarete, baino entzulea, musikazalea, hori guztiak ere gonbidatuta. Esker mila, eta hori ba, ostiralera arte. Eskerrik asko zuei. Mila esker. Aio. Agur. Zutikitzuliko alzinake eguzkia joan baino lehen. La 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 la. Oh, oh, oh. La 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 la. Oh, oh, oh. Do you think you're alone in this? You made a song, you made no fear. Escuchi zato penare. Gora, gora, gora. Do you think you're alone in this? You made a song, you made no fear. Escuchi zato penare. Gora, gora, gora. Beira. Zauri zezkipan inez eziren norberan zena, kemena duzinez erra, baina iluna izan